Gaurko platera japoniarra da. Egingo ditugu gyozak. Gyozak dira ravioliak. Eta ravioli hauek beteko ditugu shitakearekin eta zaitzuri berdearekin. Eta lagunduko dugu saltsa batekin. Zer saltsa? Teriyaki. Bueno, relleno egingo dugu. Oliba bergen estolioa. Eta hor botako dugu baratxuria freskoa. Eta zaitzuri berdea. Gatz pixkat. Eta utziko hemen egiten 4 edo 5 minutu. Orain dugu ja hau erregozia, orduan gehituko dugu shiitakea eta perrexila. Berriz utziko dugu erregosten 3 minutu. Bueno, badegu ja barazkia prest. Eta egingo duguna da, botako dugu ur pixkat. Hola. Eta gutxi. Eta hemen daukat maizena desegina. Orduan, ligatuko dugu maizenarekin. Rellenoa lehorra, baina era berean kremotxua geratzeko. Jazta. Eta hau, hoztuko dugu. Badegu prest. Hoztuko dugu. Lehengo ur hotzarekin bustitzeu pixkat gyozaren bazterrak. Eta orain jartzen dugu hemen goieka rellenoa. Orduan, apretatzeu eta pellizko bat hartzen dugu. Holaxe. Eta azkena ondo zabaltzen dugu, eta orduan daukagu, hola, lau alde batetik eta bestetik pliego batzukin, holaxe. Zaila egiten bat zaizue, baitza zuen panadilla arrunta eta jazta. Baina, bueno, originalak hola egitea. Berriz, hola, eta gero pliege txiki bat egin eta zapaldu. Pliege bat egin, zapaldu, eta hola izten dugu. Orduan, alde bat lisoa gertzen zaigu, bestea berriz pliegekin. Apretatzeu eta badugu gure gyoza. Horrek aldia bakarrik egosi, vaporera batean hola, baina nik egiten dut zartaian. Oliba bergen extra olioa pixka botatzeu. Eta ingo duguna da hola jarriko ditugu. Holaxe. Eta utziko dugu kolorea hartzen. Aldeutatikan. Kolorea hartzen dutenen, botako dugu ura, ur pixkat eta tapatuko dugu. Eta utziko dugu egosten 3 minutu. Bueno, ja kolorea daukate, orduan orain ura botako dugu. Holaxe, eta tapatuko dugu.
Eta utziko dugu egosten, evaporatu arte, ura evaporatu arte. Bueno, ja evaporatu da, ura, eta ja gyozak egosita daude. Oraingo duguna da, buelta eman. Zeko momentutxo bat hor, baina berera da buelta emango dugu. Vale, bajarri dugu hor, eta buelta emango dugu. Eta hemen ditugu gyozak. Orain, teriyaki saltsa egingo dugu. Oliba virgen estaurilloa. Eta hortxe botako dugu baratxuria eta jengibrea, txikituta. Erregosten utziko dugu, baino errein gabe. Eta oraingo duguna izangoa botako dugu soja saltsa, espina, azukrea, eta azkenik ura. Iregiten utziko dugu 4 edo 5 minutu. Bueno, badugu ja saltsa prest, orain ligatuko dugu maitenarekin, maitena eta ura bakizue. Ligatuko dugu pixkat. Iregiten utziko dugu momentutxo bat. Vale, eta egingo duguna da orain, zangoa, irabazi. Eta hemen dugu teriyaki saltsa. Bueno, hemen ditugu gyozak, goitik, betik, eta orain teriyaki saltsarekin saltatu dugu. Eta hemen dezue